Grabatzen ari garen unean goizeko 11:26 igaro diren honetan, abuztuaren 30ean amaitu zen merkatua, hain zuzen ere gizonezko futboleko fitxaketen merkatua eta gaurkoan Realaren merkatua aztertuko dugu eta besterik gabe has gaitezen, lehenengo salmenta edo Roberto Lópezena izan zen, pasaden urtean ere Leganesen utzita egon zen, Zaragozako jokalaria, aurten amaitzen zitzaion kontratua eta libre joan da Leganesera, lehen mailan jokatzen jarraituko du, eta logikoa da ez, azken finean jokalari, talentu handiko jokalaria zen, baina jarraikortasun handirik etzuena, orainik ere lehertu gabe zegoena, eta Turrientes bezalako jokalariak edo Susic bezalako jokalariak ate joka egonda, ate joka edukita, salmenta logikoa. Ondoren, uztailaren 12an Sergio Gómezen fitxaketa baieztatu zen, kasu honetan 9 milioiengatik Manchester Citytik fitxatutako jokalaria, leku askotan jokatu dezakeen jokalaria da Sergio Gómez, eta orain artean Imanolentzat dezente kontatu du, 4 norgehiagoketatik 3 titular izan da, eta ikusi dugu leku ezberdinetan jokatzen, defentsarako bokazio handia duen jokalaria, barnetikan jarrita ere egokitzeko arazorik ez duena eta Realari asko eman diezaiokena. Uztailaren 15ean egin zen ofizial Alex Sola Getafera joango zela, 1 milioi bat ordaindu zuen talde madrildarrak. Alex Solarena ere logikoa, azken finean Realako reskuinegal horretan Amari Traore, egia da orain minartuta dagoen jokalaria, baina Amari Traore, Álvaro Odriozola, naiz eta gutxixeago kontatzen ari den, Aritz Aramburu ere hor ateioka dabilen jokalaria, eta lehengo urtean gainera Alavesen ere etzuen jarraikortasun handirik izan, etzen titularra Luis García plazarentzat, eta etzuen zentzu handirik Realean jarraitzeak, etzuelako asko jokatuko, eta Getafera saldu du Realak, eta salmenta logiko hau ere. Uztailaren 16an Diego Rico 1.500.000 euroren gatik joan zen Getafera, hau ere lehengo urtean bertan utzita egondako jokalaria, Getafek burutu egin behar zuen derrigorrez Diego Ricoren klausula hori, utzita egindako kontratuak alaxe zioelako, Diego Ricorena ere logikoa, haien aurten fitxatutako hainbat jokalari, ez da Javi López esate baterako, lehen urtean Tierney, eta Diego Ricoren zaila da, ez zegoen lekua, errendimendu ona eman du Donostian egon denetan, baina nahiko itzal ere izan ditu, eta alde horretatik salmenta logikoa. Uztailaren 20an berriz, Jon Karrikaburu Racingera utzita joango zela erabaki zen, lehengo urtean berandu egin ziren gauza jokalari honekin, azkenerako Alavesera joan zen utzita, baina gero berehala urtarrilean Alavesek Andorrara eraman zuen utzita, esan jokalari honekin Realak ez du kudeaketa oso ona egin, gola odolean daraman jokalaria da, baina kosta egiten zaio taldeetara egokitzea, orain ere Racingen ez du titular moduan ikusten, eta ez dakit ze etorkizun izango duen Jon Karrikaburuk, baina une honetan behintzat ez dauka bat ere itxura honik. Uztailaren 21ean 6,5 milioiengatik Javi López fitxatu zuen Realak Alavesetik, Alavesen arrobian eta urte dezente zeramazkien jokalaria, gaztea, 22 urte besterik ez, eta epeluzeko proiektu moduan fitxatu du Realak, momentuz egin dituen norgehiagoketan ikusten zaio, taldera egokitzeko oraindik ere falta zaiola, baina egia da
partida onak egin dituela, partida erasokorrak, defentsan ere ongi defenditzen duen jokalaria eta Realarentzat beharrezkoa zalantzari gabe. Hogeita lauean, uztailaren hogeita lauean, Martin Merkelanz libre Eibarra joango zela erabaki zen, gogoratuko dugu jokalari honek eduki duen oinazea lesioekin, benetan kirolari bati gerta lekioken gauzarik okerrena da Martin Merkelanzi gertatu zaiona, zenba denbora geldi, Reala bere ebakuntzen eta kargu eginda eta behin berreskuratuta orain Eibarren ari da, benetan albiste ezin pozgarriagoa Martin Merkelanz bezalako jokalari batentzan. Mirandesen sekulako denboraldia egin ostean Realera joan zen eta Realean bazirudien lekua izan zezakeela, ez zuen hasiera biribila izan eta gerora gainera lesioek eta dakigun bezala ez zioten lagundu, eta hortxe Eibarren ari da, orain jokatzen ari da, eta hori da futbolari batek eta kirolari batek beti nahi duena, jokatu eta futbolarien kasuan berdegunean egon, eta Martin Merkelanz Joseba Etxeberriaren taldean Ipuruan aurten hori egiten ari da. Hogeita zazpian Robin Lenormand saldu zuen Realak 34 milioiengatik, 40 milioi izan ziren azkenean, eta hau izan zen salmentari gogorrena behar bada, talde txuri urdinarentzat, atzealdean jokalari finko bat, baina berak ere joan egin nahi zuen, eta Reala ez denez espetxe bat inongo jokalarientzat, Realak ere erraztasunak eman zizkion noski, baina egia da, azkenera arte insistitu zutela, Realak nahi zuen prezio hori Atletico Madrilek ordain zezan, eta orain hortxe ari da Atletico Madrilen titular, ikusiko dugu zenbateraino duen Robin Lenormandek Atletico Madrilen gauza handiak egiteko aukera. Behin abuztuan sartuta, abuztuaren 2an kasu honetan egin zen ofizial Luka Sušić erdilari kroaziarraren fitxaketa, Salzburgotik fitxatu zuen Realak, eta orain artean Raioren aurka minutu batzuk izan zituen, baina bestela ez gara apenas ikusten ari Luka Sušić. Ez dakigu zenbateraino izango diren arazoak, zenbateraino izango diren Imanolen planteamenduaren erabakiak, kontua kontu momentuz ezin dugu baloratu, baina ikusi dugunaren arabera beste taldeetan eta jokalari erasokorra, erdipunta horretan jokatzen duena, areaz kanpotik jaurtik eta ona daukana, eta hori behar du egin batean Realak, eta geldialdiaren bueltan Sušić pixkanaka minutuak edukitzen hasten den. Abuztuaren 27an beste salmenta garrantzitsu bat egin zuen Realak, kasu honetan Mikel Merino Arsenalera saldu zuen, 32 milioi euroren truke joan zen iruindarra Arsenalera, hurrengo urtean amaitzen zitzaion kontratua, eta normala den moduan Realean asko eman ondoren beste erronka batzuen bila joan nahi zuen, gainera Realean dirua utzita, eta halaxe egin zuen Mikel Merinok, hutsune garrantzitsua zalantzari gabe Realarentzat, baina denak joaten dira, inorrez da betiko, eta Mikel Merinoren kasuan ere hori gertatu da. Egia Reala saiatu dela apur bat hutsune hori betetzen, baina ez duela lortu inondik inora ere, eta ikusiko dugu zenbateraino botatzen den faltan bere presentzia. Momentuz 3-4 jardunaldi hauetan nabaritu da, baina ez den luzerako behintzat. Abuztuaren 29an nik egia esan logika handirik ikusi ez nion salmenta bat egin zuen Realak. Robert Navarrok kontratua amaitzen zuen datorren urtean, eta 900.000 euroren truke Mallorcara joan da. Badakigu zein den hemen estrategia, Mallorcan urtebete egingo du, utzita bezala joan da, baina Mallorcak Realari ordaindu egin dio,
baina hurrengo urtean noski atletikera joateko, eta iruditzen zait ez dela ongi portatu Robert Navarro taldearekin inondik inora ere. Talentu handiko jokalaria da, baina behar bada berak uste baino talentu gutxiago duena, ez? Azkenean exigentzia handiak egin dizkio taldeari, eta nik uste Realak bazuela, ez? Hemen aukera bat, malizia pixka bat eduki edo, eta urtebete armailan uzteko, baina Mallorcara saltzea erabaki dute, eta Robert Navarro iragana da, ez? Jada Realean. 30ean, inor gutxik espero zuenean, 3 mugimendu izan ziren, batetik Carlos Fernández, Kadizera utzita joan zen, logikoa, azken finean, jokalari Sevillarra geztu bat ere jarraikortasunik izan Realean, lesioekin eta abar, aurtengoan ere aurrekalde horretan 3. aurrelaria izango zatekeen, eta Kadizera joan da, 2. mailanea berriro ere erritmoa bilatzen duen, eta gero Realera itzultzean, Imanolek edo dagoen entrenatzaileak, espero du Imanol izatea noski, ze erabaki hartzen duen. Bestalde Horri Oskarson, jokalari Islandiakoa, aurrelari petoa, gola odolean daramana, 20 milioi ordaindu dizkio Realak Kopenhageri, gainera honek ez du aurre denboraldiaren beharrik izan ere jada Kopenhagerekin minutu asko jokatuak zituen, konferentzeko aurre kanporaketak eta tarteko, 7 gol sartua ditu jada aurretik, eta hortxe dago fitxaketa, nik uste Realari asko emango diona, ea zer gertatzen den, eta azkenik Agert ere, jokalari marrokiarra, West Hametik utzita etorria, ez dakigu erosi beharko duen ala ez Realak, momentuz behintzat ez du debutik egin, eta baina itxura ona duen jokalaria, eta aurrelari bat eta erdiko atzelari bat eskatzen zitzaizkion Realari, merkatuaren azken egunean iritsi ziren. Eta honekin balorazio orokor bat egin da, Realak azkenerako merkatu ona egin duela esan daiteke, egia da aurten apur bat berrera ikitze denboraldia edo izan daitekeela, Mikel Merino eta Robin Lenormand bezalako figurak joaten direnean alakoa gertatzen dira, baina Oskarson eta Agerdekin esperantza handiak ditut, nik behintzat, Oskarsonek batez ere gola odolean daramalako eta erdialde horretan errematerako jokalari bat behintzat egongo delako, Realak asko jokatzen baitu erdiraketekin eta abar, eta Agerdek atzealde horretan, Jon Martini ere ez dio hainbesterainoko ardura jarriko fitxaketa honek, eta hori ona da noski jokalariarentzat minutuak edukitzea gauza bat baita, eta ardura handi hori hartzea beste bat. Baina horixe, hause merkatua, ikusiko du hurrengo hilabeteetan nola erantzuten duten jokalari hauek, eta gure aldetik gaurkoz besterik ez hause izan da esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen bitartean ongi izan, agur.